proposatu, elkarrizketatu, eztabaidatu, adostu, lan egin, hitz egiteari utzi eta elkarrizketatzen hasi, kritikatzeari utzi eta eraikitzen hasi, entzunez, zuri entzunez, kalean egoteko unea da, ekarpenak egiteko, elkarrizketa berreskuratzeko eta hiri hobea eraikitzeko unea. Beste hiri eredu baten eraikuntzan inplikatzeko unea da. Beste Donostia bat posible dela uste dutenen eta nahi dutenen unea da. Donostia hobe bat nahi duzu?